Tolosan jaio nintzen, txikitatik, baina fundamentu gehiagorik gabe. Eta, bueno, ja ikasketak bukatutakoan, ja Lazkaora jo nuen, euskara ikastera. Egia esan, titulua lortu nahi nuen, baina prozesu horretan, ja, Jesus ez dakit nola, baina animatu naiz, ez dakit, poza sartu naiz, ez dakit, gozatzen nahi naiz benetan. Ama ez ezik, iaia guztiak, lagun guztiak Euskaldun zarragia. Nik uste nirezat errazagoa izango dela belarri prest izatea. Musika da gehien harritzen nauena, bai. Naiz eta hitzik ez izan, Euskal musika badauka bere zigilua berezia. Edozein hizkuntza altxor bat dela, beraz dezagun gure bizitza, nola ez? Hitz egin eta gozatu.